restless dreams I walked alone. Nork ez ditu gure lapurtar koblariak inoiz Paul Simon eta Art Garfunkel bikote ospetsuarekin parekatu. Gutxika aztuko dute, bi ahotsen jokoari gitarraren doinua batzean, Simon eta Garfunkelek sortzen zuten magia. Niri beti eragin handia okan dute, ez gure kantatzeko moldea, menan bikote bezala asko maitatu ditut. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs. Ez dut konparaketarik nahi, heiekin ez eta sobera ondo abesten dute eta... And tenement halls and whispered in the sounds of silence.